Arrantzalearen historia in plain box! Egun batean, arrantzale batek arrantza egitea erabaki zuen portuan. Ibiltzen joan zen, eta ligatu zenean, kainabera atera eta arrantza egiten hasi zen. Bapatean, zerbait harrapatu zuen. Bai, arraina! Kainabera igo zuenean, bota bat zen. Bota, paperontzira bota zuen. Bota, paperontzira bota ondoren, kainabera uretan sartu zuen berriz. 10 minutu pasa eta gero, zerbait pikatu zuen kainaberan. Bai, arraina! Igo zuenean, metalezko lata bat zen. Paperontzira bota ostean, berriz kainabera uretan sartu zuen. Pizka bat itxaron ondoren, zerbait pikatu zuen. Bai, arraina! Igo zuenean, aulki bat zen. Paperontzira bota, eta laku batera joan zen. Nekatuta, kainaberan uretan sartu, eta bapatean zerbait pikatu zuen. Bai, arraina! Igo zuen, eta azkenean arrain bat zen. Oso handia. Bere laguna etorri zenean, harriturik geratu zen. Egun horretatik aurrera, arrantzalerik famatuena bihurtu zen.